Egunon, Malen, zelan sentitu zara gaurko estropa? Nahiko ondo, emaitza ona izan da, baina bero handia onda. Eta txartu pasatu dugu, baina azkenean ondo dira. Eta zure lehenen urtea izan da arraunean, zelan sentitu zara? Gustatu zaizu? Oso ondo, asko gustatu zait, lagun asko ditut eta kirola asko gustatu zait. Eta datorren urtean jarraituko duzu? Bai, eskerrik asko, Malen. Egunon, Amaiur, zelan joan da gaurko estropada, non izan da? Ondo izan da denboraldiko azken estropada Bilbon, Itsas Museoan. Eta azkenengo estropada izan da, zelan joan da denboraldia orokorrean? Antzaigu nahiko ondo, indogu nahiko ondo arraun, eta gelditu gara bosgarren ligatik, hasi que nahiko ondo. Eta hurrengo urtean, ez zara kadete izango, ze mailatan egongo zara? Goko nazuen hilera eta berze. Kaixo, Lat, bueno, gaur estropada ikustera etorri gara, eta zelan egin duzu arraun? Nahiko ondo indogu, lehenengo gelditu gara. Eta ze postutan? Lehenengo postuan? Bai, 3:06 minutu egin. Eta Ziaboga zelan joan da? Oso ondo, pentsatzen genuen baino asko sobeto, aprobetsa indogu Ziabogatik urtetin porturi aurreratzen. Eta gogorra izan da estropada? Asko, bero askoekin, eta bai. Bale, eskerrik asko, Latz.